Ze ingo deu gaur? ¿Y si hacemos planos de Vitoria y que lo que los conecte sea... Gazteizea etorri nintzen lehenengo aldixen ez nuen ezautzen irixe. Idarteko ezaminetik erten eta tranbia hau autobuse hartu berrin behi hartu nuen. Ez dautze ez nuen lagun baten lagunek el kaminanten ikusiko ginela esan zion. Lasai, mundozuk daki nun dagon. Eta galdu nintzen. Betianik nire osoan pibote moduko bat egonda. Txikitatik asko gustoko nuen bertan salto egiten nuelako. Urteak aurre egin ahala, hasi nintzen arren ohitura mantendu nuen, baina egun batean desagertu zen. Tristureekin konturatu nintzen hurrengo belaunaldiak ez zuela pibote horretan salto egingo. Aurreko egunean, aspaldi ikusten ez nuen lagun batekin geratu nintzen. Hasieran ezetz esan zidan, gero baietz. Si estamos en un parque y nos salimos ahí, sí. Florida Parkera joan ginen, zedro bat aurkitu genuen erraldoia. Gerturatu ginen eta soinua egiten zuen. Moduko bat. Zedro hori erortzen bada, alboko gauza guztiak aldatuko dira. Aquí es precioso, pero porque ahí pones una mini personita y luego lo puedes editar y estás I'm living in Wonderland con estas enormes.